Aika kooperatiba industrial bat da, Leartibain eskualdean kokatuta, Tesbe Etxebarrian bertan. 1973 urtean sortutakoa. Eta bueno, ba, egosketa elektroniko merkatuan kokatuta gaude. Mondragon korporazioan ba, sartuta gaude, eta fokua ipinita ba, osagaien dibizioan, arlo industrialean. Egosketa elektriko soluzioak eskaintzen dugu merkatuan. Linea zuriko komponenteak, ba, foku irradiatzaileak, ukipen kontrolak, laben termostatuak, laben erresistentziak. Gaur egun esan daigun, ba, gure produktu izarra bitroseramiko fokuak direla. Munduan ba, edozein sukalde gaina bitroseramiktakoa bat zabaltzen badugu, ba, badukagu 150%ko aukera izateko eikakoa edo bestena. Negozio berriak dauzkagu gure plan estrategikoan, azkenengo plan estrategikoan, eta gaur egun, bueno, finkatzen ari garen plan estrategiko berrian, ardatz moduan. Isolika izan zen apostu bat orain dela 10 urte, poliki-poliki gorputza hartzen ari da, bueno, ba, gure seme txikia. Gure ezagutzari esker, gaur egun gure fokua zegoen ipinita merkatu batean, hau da, lehen aipatu den aria linea zuriko merkatuan, baina gu foku irradiatzaileak fabrikatzeko ezagutzen dira geneukan isolamenduan. Bai? Eta isolatzeko ba, kristalera doan temperatura eta azpian dagoen temperatura. Hori lortzen dugu ba, material berezi batekin, eta esan gendun, bueno, ba, hauxe teknologia hau erabili aldugu beste merkatu baterako. Txertoak mugitzeko leku batetik bestera temperatura ba, rango batean isolamendu berezi bat beharrezkoa zen. Eta isolamendu hori lortzeko ba, isoleika garatu zuen produktu bat, eta bueno, ba, oso harro gaude horretan ibiltzea eta holan bueno, gure aportazioa. Hemen Etxebarrian badaukagu gure egoitza nagusia, eta badauzkagu beste planta batzuk, batez ere Mexikon, Republika Txekan eta Polonia. Munduan talde gisa 1000 langile, eta Etxebarrian bertan 600. Apostu desberdinak egin ditugu azkenengo 20 urteetan. Ba, lehenengo hasieran, naiz eta euskaldun asko euki, ohitura esan euskaraz lan egitea, bai? Erdera jotzen genuen. Orduan hasi ginen, ba, lehenengo urteetan, ba, paisaia linguistikoa ipintzen tailerrean, bai? Gero hasi ginen aplikazio informatikoak poliki poliki ba, euskararatzen. Eta ja heldu zen momentu bat, non ja apostu sendoagoa egin zen ja organoen artean. Eta organo horietan erabaki genuen gure lehentasuna euskaraz izango da. Leartibain garrantzitsua denez euskara eta eikan be garrantzia emon nahi dugun arisa, euskarari ja hasieratik euskara ipintzen dugu mahai gainean, sartzen lehenengo elkarrizketatik. Gure kasuan gizartean eragin nahi badugu, hauxe da modu bat eragiteko. Eta euskara arlo oso garrantzitsua da ba, gizartean eragiteko. Gure grine da, ez? Barruan daukaguna, gu sortu ginenetin gaur arte euskara presentzia hori egon da. Gure bezero gehienak kanpotarrak dira, beraz, ez da baina horako arazorik, ba, erderaz egin behar badugu erderaz, ingelesez, frantsesez, italiarrez, baina barrura begira argi daukagu gure hizkuntza euskara dela, gai garrantzitsua dela eta garrantzia emondotzago euskarari, bueno, balio erantzi bat dalako. Aukera handixak daude, naiz eta ez jakin euskara, ba, hemen gelditzeko, formakuntza hartzen,
errastasunak ipintzen ditugulako, nire kasua horrela izan zen. Etorri nintzen eikara euskara jakin barik, ba, eta ja sartu nintzenean, konturatu nintzen nora etorri naiz, ez? Hemen benetan gelditu nahi badut, nik be konpromisu bat hartu behar dut, eta hori eskatzen dugu, be konpromisuak hartzeko. Ulertzen dut, hizkuntza ez dala oztopo bat eikan lan egiteko. Aukera bertako garrantzitsuenetariko puntu bat ezagutzeko eta ba, hizkuntza bat da. Esan daigun, aniztasunak egiten dagoena da batzen gaitxula. Egia esan ez nuke ipiniko fokua besteengan, baizik eta bakoitzaengan. Bakoitzak egin behar dago apostu bat benetan garrantzitsua bada. Eta erabakitzen duzunean hau garrantzitsua dela, orduan apostu bat egiten duzu. Eta apostua egiten duzunean bidea hartzen, bidea hartuko duzu. Bai? Eta hau ez da izango epe motzeko gauza bat. Egun batetik hurrengora ez da aldatzen. Gu 20 urte baino gehiago daramagu holan euskara bultzatzen eta oraindik daukagu egiterik. Oso baliogarriak. Euslan eta Indeus bueno, alde batetik batzen edo elkartzen garenok ba, praktika onak eta gure zalantzak gure oztopoak ez gure hobetzekoak partekatzeko danon artean ondo da eta gero ba, bueno, besteak ikasteko edo hartzeko ari txiki bat ba hasteko. Bide honenan gaude, ba, poliki-poliki aurre pausoak egiten ari gara, jarraitzu beharko du gaur egun egiten ari garena. Ikasi beharko dugu entzuten, besteok zer beharko duten gure partetik. Egin behar dugu, apostu bat sozioekonomiko arloan. Enpresetan be, bultzakada bat eman beharko dutzagula, euskarari. Ba, gure gazteak, euskaraz lan egiteko aukera eukitzeko. Gehienak euskaraz bizi dira. Baina gero, enpresetara joaten garenean, jotzen dugu erderara. Erakutsi behar dugu posible dala euskaraz lan egitea, euskaraz bizitzea, eta bueno, ba, hemen daukagu adibide bat, eta horretarako gaude ba, beste foru desberdinetan parte hartzen, ba, erakusteko, praktika onak, ibilbidea, bertako gauzak, bertako kultura, bertako hori zaindu beharko dugula. Leharti bai, ezagutzen baduzu, jendearen arrotasuna edo jende gure kolektiboaren onenetariko ataratzeko beste osagai bat dela, bueno, ba, kontutan hartzeko. Organo gorenak benetan pentsatzen badau hau garrantzitsua da, orduan dana posible da. Ez da, horre da, mezu garrantzitsuena. Posible da. Ez pentsau, oztopo handixak, oztopoak beti egongo dira, baina oztopo handixena da nahi izatea. Nahi badugu, lortuko dugu. Ze jendeak benetan nahi dau, eta kolektiboak nahi dau. Eta nik sentitu dudana hasieratik hemen izan da, hau garrantzitsua da, ni hemen egon nahi badut, hau nire konpromiso hartu behar dut. Irabazi dudana izan da, hori ba, gure hizkuntza maitatzea, eta nire egunerokotasunan erabiltzea. Gaur egun esan dezaket, eta euskaraz bizi nahi zela. Eta ikari esker.